Beldurrak joan direnian, nire mendien ardian, eguzkia teloian atzekaldean da. Ateratzeko beldur da, beldur eszenikoa, aspaldian tzestu ez duen obra hortan. Izpi txikiren bat agertuz doa gaurkoan, postasun handi batek besarkatzen nau. Mesedez ozen esan, negua joan egin dela, nere harimak hortzak ez du sinisten eta. Laztandu nazazu orain, ururdinen ardian, orain lainorik ez da, aurpegi biluziak, talarrua jotzian, garrasiriko zenena, gordina maigabia, negua joan da, negua joan